Aurten Antxoaingo Ezkaba Eskola Publikoan gure seme-alabak aurre matrikulatu ditugun familiak gara. Eta, bertan gertatutakoa gizarteratu nahi dugu eta bide batez salatu. Aurre matrikulazio garaia amaitu zenean, 78 familiok lehenetsi genuen eskola publiko hau. Eta hori oso berri pozgarria izan zen, bai familiontzat, bai eskola osoarentzat eta orokorrean D ereduarentzat. Guk zenbakiak horiek izan da, aurre ikusten genituen 19 edo 20 ikasleko 4 gela irekiko zituztela. Gainera, Ezkaba Eskolan hainbat urtetan horrela izan da gauza, bai zenbaki hauekin 4 gela zabaldu dira inongo arazorik gabe. Orduan, hori zen gure aurre ikuspena, baina behin-behineko zerrendak kaleratu behar zituztenean, ikusi genuen, Hezkuntza Departamentukoen prebisioak oso bestelakoak zirela, ezta? Haiek soilik irizpide ekonomikoa kontuan hartuta, 3 gela besterik ez dituzte zabaldu nahi. Eta honek ondorio larriak baditu, lehenik eta behin 3 familia zuzenean kanpoan geratuko dira. Eta haientzat edo kudeatze lanetan ibiltzen direnentzat 3 zenbaki bat besterik ez da, baina guretzat Izaro, Nora eta Unairen familiak dira. Eta haiek Antxoainen hazi eta hezi nahi dituzte, euskaraz gainera. Eta 3 gela zabaltzearekin zuzenean aukera hori ez diete emango familia hauei eta bidaliko dituzte aukeratu ez duten eskola batetara. Bestetik, hemen geratuko diren 75 umeen baldintzak ere askoz eskasagoak izango dira. 4 taldetan egotetik egongo dira 25ko 3 taldeetan. Eta noski, horrek eragin zuzena izango du ume hauek jasoko duten hezkuntza kalitatean, ez dago zalantzarik. Gainera, haur hezkuntzan banakako arreta izugarrizko garrantzia dauka, eta hori ere haien baldintza geratuko da askoz kaskarrago. Eta bukatzeko ere, erratioa maksimoa denez, Antxoainera bizitzera datorren edozein familiak aurkituko du bertako eskola gainezka dagoela eta ezin izango ditu haien seme-alabak bertan matrikulatu. La vista ahí como perdida. Venga, poneros ahí los dos, enseñad el cartel. Enseñad el cartel. Pídele un cartel amarillo, un amarillo. A ese chico, mira, a ese chico. Gure eskaera argia bezain erraza da, ezta? 4. gela hori behar dugu Antxoaingo Ezkaba Eskola Publikoan. Beharrezkoa dugu bertak aurre matrikulatutako 78 umeak jasotzeko. ¿Qué va? Que se va a jugar, que usted no hace nada. Es verdad, a las 4 de la Otsaila bukaeran, aurre matrikulazio garaia bukatu bezain laster, ikusi genuenez, ez zituztela 4 gela irekiko, orduan hasi ginen gurasoen artean nolabait elkar ezagutzen, mobilizatzen eta jarraituko genuen lan ildoa markatzen, eta aurrera eramateko gure eskaera lortzeko, gure aldarrikapena aurrera eramateko. ¿Está bueno o qué, Josu? ¿Te los vas a comer tú solos? Yes, cookie, mira, hola. Hola. Yes, cookie. Aún más penoso que el anterior.
Beno, eman ditugun pausoak, esan daiteke bi lan ildo markatu ditugula, ezta? Alde batetik egin ditugu kaleko dinamika desberdinak, aralora sinadura bilketak, instantzia bilketak, bai Antxoainen, bai Artikaberriko auzoan, eta ari gara kontzentrazioak ere egiten Hezkuntza Departamentuaren parean, eta pixka bat jendearen babesa bilatzen eta nolabait kaleko mobilizazioetan. Hori izango litzateke lan ildo bat, eta bigarrena izango litzateke bai alderdi, bai sindikatu desberdinekin egiten ari garen bilerak, ari gara haiekin elkartzen, gure ikuspuntua emateko, gertatzen ari dena azaltzeko, eta nolabait ikusi dezaten zein den benetan hemen dagoen Ezkaba eskolan dagoen egoera. Eta, erantzunak izaten ari dira oso positiboak, ari gara jasotzen izugarrizko babesa, bai herritarren aldetik, baita gainerako hainbat sindikatu eta alderdietatik, eta horrek egia esan izugarrizko indarra ematen digu, ezta gure aldarrikapinarekin jarraitzeko, eta nolabait ikusten dugu, agian ez dela horren zaila izango lortzea laugarren gela hau. Egia da Hezkuntza Departamentukoekin izan ditugula pare bat bilera, eta entzun baina ez dituztela aintzat hartu gure eskaerak, baina esperantza badugu eta espero dugu hurrengo bileretan lortzea, ezta? Eta horretan gaude. Hartuko du aitatxok? Orain arte egindako mobilizazioei esker, lortu dugu lehenik eta behin gure mezua gizartaratzea, eta jendeak ezagutu dezala hori zein den gure egoera. Eta oso positibotzat jotzen dugu, azken finean horrela ari gara gure mezua zabaltzen. Gainera egun erabiltzen ditugu hainbat sare sozial desberdinak, adibidez Twitterren ere badugu kontua, #Ezkaba4bai, eta gure asmoa da ahalik eta jende gehienaren babesa lortzea, eta jende gehienak ezagutu dezala benetan hemen gertatu dena, ezta? Geratuko direla 3 ume eskolatik kanpo nahikoa tokia dagoen eskola batean, hainbat urtetan 4 gela zabaldu dituzten eskola batean. Orduan hori iruditzen zaigu bidegabekeri izugarria eta konponbide oso erraza duela gainera. Eta hemendik aurrera, bai gurasok, bai Ezkaba eskola komunitate osoa jarraituko dugu gure gogoz, eta gogotsu gabiltzalako gure eskaerarekin, ezta, laugarren gela baimendu dezatela, eta jarraituko dugu sindikatuekin eta gobernuari sostengua ematen dioten alderdiekin bilerak aurrera eramaten, haien babesak lortzen, eta behin horiek ditugula berriz ere asmoa da Hezkuntza Departamentura jotzea, eta haiekin berriz beste bilera bat egitea, eta hor mesedez berriz ere birplanteatu dezatela haien erabakia. Gustatuko litzaidake ere argitzea, departamentutik behin eta berriz esaten dutela, Txantreako auzoko Bernarte Etxepare ereduko eskola publikoan, eta baita Errotxapeako Patxi Larrainzar eskolan tokia badagoela, tokia nahikoa dagoela, hemen soberan dauden familia horiek jasotzeko.
Baina, hor, ahazten zaie, familia hauen kontziliazioa, ezta? Haien aukera Ezkaba eskola izan da, haien arrazoiengatik, eta orduan hori ahaztu egiten zaie. Gustatuko litzaidake pixka bat argi uztea, kanpoan geratu diren 3 familia hauen egoera. Alde batetik baditugu 2 familia Artikaberri auzoan bizi direnak, eta badago dekretu bat esaten duena Artikaberriko familien referentze zentroa D ereduan Antsoaingo Ezkaba eskola dela. Hain zuzen ere horregatik badago garraio publikoa haien auzotik hona datorrena. Eta hori gutxi balitz, datorren ikasturtean, 9 familia, Artikaberriko 9 familia etorriko dira Ezkaba eskolara. Orduan ez dugu ulertzen, zergatik zigortu behar ditugun 2 familia hauek eta utzi behar diren eskolatik kanpo. Eta 3. familia, kanpoan geratu dena, bada Ezkaba auzokoa, eta zonaldea ezagutzen ez duenarentzat esan, hementxe bertan dagoela Ezkaba auzoa, ezta? Eta hain zuzen ere familia honen etxe bizitza hemendik 300-400 metrotara dago, eta haiek Antsoainen egin nahi dutela bizitza. Orduan iruditzen zaigu izugarrizko bidegabekeria egiten ari direla jokaera honekin, eta azken finean guztiaren atzetik irizpide ekonomikoak baino ez daude. Eta gu ari gara umeetaz, pertsonetaz eta familien kontziliazioaz. Bukatzeko eskerrak eman nahi dizkiegu, nola ez, babesa erakutsi diguten pertsona eta erakunde guztiei. Eta bestetik, Hezkuntza Departamentuari esan, ulertzen dugula egin dituztela prebisio batzuk, baina argi dagoela ez datozela bat egungo realitatearekin. Orduan, egin dezatela salbuespen bat, eta mesedez, benetan kalitatezko hezkuntza publiko baten aldeko apostua egin nahi badute, baimendu dezatela hemen Antsoaingo Ezkaba eskolan 4. gela hau, ez? Horren beharrezkoa dugun 4. gela hau.